Xabier Usabiaga eta Fermin Aramendi, arratsaldeon bikote. Arratsaldeon. Bueno, ze gaurkoari buruz zer esan behar dugu. Iesaldia ikusi dugu, eta azkenean Esprina eta Philipsen nagusi. Bai, Esprina eta Esprinak izan du beste osagai bat, Esprinetan gustagarra izaten den osagaia, mugimenduak, legezkanpoko maniobratxoak, ez da zer hori. Bai, beti, Esprinetan eta izaten alako urduritasun tentsio aparteko bat, eta gero esprinterak bere aukeratxoa jokatzeko aldamenekoari zertxo bait bidea izteko edo intentzioa edo kontua da Philipsen aurrena ermuga gurutzatu denari eman diotela garaipena eta ondo emana izan dela gainera. Xabier, turra hasita garrantzitsua da, inolako zalantzari gabe. Zuek ezer modu sentitu zaretek etxean turra? Ba, emozioari eutxi ezin da, emozioari eutxi ezin da. Larun batean turra zizenetik ospakizun erraldoi izan da ikuspegi guztietatik. Euskal Herrieko uste dute bazterra ikusteaz gain Euskal Herriko txirrindularitza eta zaleek duten gartxutasun hori ere ikusi dugu. Beraz, pozik, batez ere, gerora behintzat turrak zerbait ondorio positiboren bat uzten baldin bada. Eta zer utziko du, turrak zure ustez, Fermin, Bilbon hasi zen, Baionan amaitu da, Euskal Herritik badoa, zer geratuko da? Bueno, geratu da bateko irudi zoragarria. Herri bat, ziklismoaren aitzekean mugitu egin da. Errepide bazterretara egin du herri batek 3 egunetan esango nuke. Eta horretaz gainera, espero dezagun turrak gazteenengan behintzat alako oroitzapen berezi bat uztea, eta afizioa piztea edo duten afizioa apur hori ernaraztea. Xabier, jaizki belengora ikusi genituen alako gogorraldi batzuk. Esan daiteke dagoeneko podiumean nor egongo den, ikusi ditugu batzuk indartxo? Gauzak ondo bidean behintzat, bi gizonen arteko lehia izango da. Hain justu ere azkeneko 3 urteetan, turra irabazi duten bi txirrinduleen arteko norgehiago izango da. Pogačar eta Binego eta Pogačar. Orain arte, bien artean desberdintasunik dagoenik ez du ikusi, oso niminua izan da eta hortik ezin daiteke ondoriorik atera, baina eroririn bat ez baldin badute eta inor nahiko ez lukeen zoritxarreko ez baldin badute, zalantzarik gabe bi horietatik beste guztietara sekulako aldea dago. Eta Euskaldunek lortuko dute maila onari eustea, sailkapen on bat egitea, Fermin? Bueno, hasiera ona izan dute Euskaldunek. Euskaldunek sailkapen nagusiari begira leian den Mikel Landak, oso hasiera polita eman dio, indartsuen taldean mantendu da, hasi ondo hasi da. Jarraipenean ze izango den, itxura ona dauka. Eta nik uste animoz eta aurreneko etxeko etapa hauek horrela eginda, ondo izango dela Mikel Landa ondorengo etapetarako. Eta Xabier, etorkizunera begira, Euskal Herrian izan da turra, beste behin ere, eta Euskaldun bat podiumean noiz ikusiko dugu? Aurten ikusi nahiko genuke, Mikel Landa birritan gelditu da oso gertu, bereziki 2017an segundu bakarra falta izan zizaion, eta guzti dut aurten Euskal Zaleek eman dioten bultzada horrekin, behar bada segundu hori gainditu eta koska hori ere gainditu dezakela. Nolako izan da Euskal Telebistak egin duen lana, Fermin? Bueno, nik uste guk barrutik ikusi eta bizi izan duguna kontuan hartuta, gero jakina hau bestera batera ikusi beharko da, baina nik uste ondo moldatu garela, egin beharko ondo egin dugula, ordu pila bat izan dira, eta emanaldi politak esango nuke, hori gero guk ez, baina besteak. Esan beharko dute ze iruditu zaien guk eskaini duguna? Bueno, guri gustatu zaigu. Guk Monatorri horretik ikusi zaituztegu eta zenbat estudiatu behar duzu, zenbat gauza betelana egiteko ikasi behar da pixo bat, Xabier? Hori da, betelana. Almazena aurrez betetzen dugu eta gero aldela behintzat alik eta moduri txukurunean ustu. Eta Euskal afizioa nola ikusi duzu, Fermin? Ondo. Iaz Danimarkako afizioak maila goian jarri zuen eta geure kezka Euskal Herriak alako iruderik emango ote du. Bai, kezkarik bai? Bai, iazko ikaragarri izan zen, Danimarkako etapetako ikaragarri izan zen, haien lotxarik gabe. Euskal Herriak maila eman du Euskal afizioa hori izan da errepide bazterrean, eta uste dut lehen ere ezagutzen zuten Euskal afizioa, bazuten Euskal afizioaren berri batez ere Pirinioetan, orain Euskal afizioa bertan, Euskal Herrian ezagutu hori izan du munduak. Aurkezpen hartan ere, lehenbiziko aurkezpen hori ikaragarria izan zen, Xabier, hasieran egintzen duten hori, eta gaur arte, pentsa ez, Euskal Herriaren irudia lau haizetara zabaltze horretan, gustora.
Turrak duen gauza honetako bat hori da. Munduan dagoen erakusle horik handienetarikoa dela eta munduko edozein txokotara ailegatzen dela. Beraz, nik uste dut ailegatu den hori positiboa dela, baina turrak kirolaren ikuspegitik uste dut beste zerbait utzi beharko lukela. Aldez aurretik beste herrialde batzuetan utzi duena. Esaten ari gara, tradizio handiko herrialde asko krisi betean daudela, Italiak esate baterako aurtengo turrean 7 txirrindulari besterik ez ditu, Euskal Herriak bere txikian dituen adina, eta Italiako hemen gerta ez dadin, uste dut turrak halako indar berritze bat ekarri behar diola Euskal txirrindularitzari oinarritik hasita. Xabier, hasierako aurkezpena aipatu dugu, presio pixka bat ere bai, ezta? Ez dakit, ez nuen askorik sentitu egia aitortu behar dizut, uste baitut poza hainbestekoa zela eta erronka egia esan handia zen, baina nahiko lasai aritu ginen eta gustora gelditu ginen. Uste dut geure txikian Euskal Telebistak oroar inoiz egindako produzio lanik handiena izan zela, eta geure txikian barronka handiei aurre egiteko gai garelare uste dut mundu guztiak ikusi zuela. Bikote, mila esker benetan gurekin izatearren, hemendik aurrera jarraitu zazuten lanean, agian lasaitasun pixka gehiagorekin. Mila esker benetan, da ongi izan. Eskerrik asko.